Esta cocina que vemos aquí atrás. Inplikazio emozionalare sentitzen duela onartu du Adurizek, elkarrekin jardun dutelako berrikuntza ahaleginean eta munduan arlo horretan punta-puntakoa izan den enpresa salbatzeko miraria eskatu du. En el último momento se dé el milagro. Ikerkuntza arlotik Gurutz Linazasoro neurologo eta inbiomedeko burua kezkatuta dago jende asko langabezian geratzeaz gain enpresa txiki askok zeharka jasango dutelako eragina eta baita kooperatiba eredua zalantzan jarri daitekelako. Cuestionamiento que puede haber del modelo cooperativo, ¿no? No me ha estallado nada en absoluto, o sea. Ekonomia mundutik Zamakona ontzirotako burua Pedro Garaigordobil ez dago harrituta, izan ere Txina edo Turkia bezala eskulana askoz merkeago duten herrialdekin konpetitzea ia ezinezkoa da. No podemos competir con China ni con Asia en general, va a ser imposible. Eta kultura mundutik ere tristura. Halako enpresa bereziak izan duen eragina eta harremana, hain berezia izan danez Euskal Herri osoan, pena handiz nik uste jasotze deula gaur argitaratu den informazioa, ez.